Gabon. Flipet Classroom ikastaroan, egin beharreko lehenengo tarea izango da bideo bat egin noren aurkezpena egiteko. Ikastaro horren tutoren izenez, ni izango naz lehenengoa hori egiten. Vale? Ni Jesus Mari naiz, izango naz ikastaro honen zeuen tutorea, eta lekeituko ziutuko matematika irakaslea naiz. Flipet Classroom ikastaro hau nik egin eban pasaren urtea, ikasle moduan. Eta Jose Manuelek eskaini zidan aurten emotean neuk. Pasaren urtean ja hasi nintzen praktikan jartzen Flipet Classroom laugarren mailako matematikako 3 taldetan. Horretarako egin behar izan dituen pilo bat bideo, euskeraz zegoen, nik bentsat eneban topaten bideoak euskeraz, sortu nituen pilo bat bideo, horretarako daukat kanal bat YouTubeen, hori dana ipineko zuet eskuragarri dago, bai, eta bideoak sitez batean txertatu nituen, eta horrekin klaseak emon nituen pasaren urtean. Ikasleen esperientzia positibo izan zen, niraretik ere oso positiboa, gero ikastaroan zehar kontako dizuet zelan bizin nintzen aldaketa eta dana. Aurten berriro nago emoten laugarren DBH-en, baina enabil bakarrik. Diatu dut beste lankide bat, nik nabil 2 taldeta eta bera 3. taldean. Ikastaro honen helburua bat, ezagutzea zer dan Flipet Classroom, 2, Flipet Classroom praktikan jartzeko beharrezkoa dira zen tresnak eta ezagutu, adibidez, bideoak egiteko tresna desberdinak, aplikazio desberdinak, zelan egin, gomendioak, gero, bideoak aparte, zelan antolatu gela, ideiak, metodoaren alde onak, alde txarrak, kanpoan dauden esperientzia desberdinak, informazioa nun topa, hori dana jungo gara lantzen. Eta tartean bideo batzuk engo ditugu. Eta zuk ikusteko zeuek bideoak edo zen tramankulua saldala egin, ni nahi lontxe tableta batekin. Baina bardin alda egin mobil bateaz, kamera web, argazki makina bateaz, vale? Ez dela bat ere komplikatua. Orduan, helburua izango da Flipet Classroom ezagutzea eta ikastea praktikan jartzen. Zeuek animatzeko datorren urtean, edo aurten ere, hasteko praktikan jartzen. Vale? Espero te lagungara izatea zeuentzat ikastara hau eta horretan arituko naz laguntzen. Vale? Ontxe zeuen bideoen zein geratzen gara. Venga, gabon.